Gordinik izena urten zauen, lehenengo eta behin, Gordinak kantatik, esan zan duen, batxutan egiten da diskun izena epini, horko diskoko kanta batena dena. Eta hortik bueltak emoten, eta esaten, guapo hau idei kantak ofrezidu disko baten, Gordin dauzela esaten. Hau da dagoena, gustaten batxun ondo, eta ez batxun gustaten, ez lo que hai. Gordinik izena okurriakun diskuentzako, ze uste dugu kontzeptu moduen gure musiki ondo definiduten da bela. Azkenien saiatzen gara musika bat eitzen simplie, era berdinien ikustie ze kapa dauzen da hori, da orduan Gordinik kontzeptu guztiakun, eta Gordinak kantatik etorri da nahi edo ez izenaren singela, hortik etor da izena, eta uste dugu hori kontzeptu moduen ondo dagoela, bai diseinu gaz eta bai diskuaz. Soinu aldetik ja elektrosokegaz eta karta jokoak eta aurretik grabasan duzen azken abestizekaz konparatak itxi gora bera, horko bidia hartun du eta antzeko abestiz etiez nahiko zuzenak eta soinu aldetik antzekuek. Bai esplora duzela igual rokan barruen estilo diferentiek, bai esentziz eta aldien esentziz eta segiten dago esaten bardine. Disko honetan, soinue nik uste dut askoz gogorra hau edala, eta bai mantentzen dauz aurreko diskoko ez dakit zelan esan, elemento batzuk, baina hori, da askoz Gordin hau. Elektroso, nire burmuina buruan estanda eginez elektroso. Hene bihotza zure bularra astintzen elektroso. Barneko zute handi honetan izoztu ezinez elektroso. Bai elektrosok. Segundo erdi baten den aldatzen da. Zerutik infernuraino une batean. Nik uste dut, oin momentuen, zikera baten igual automatak izan zan gehiago guztia atena, toke ACDC-era dekolako, uste dut, oin momentuen biztu naukanti izango zela, apurbet kanta ezberdin edalako, ritmo apurbet gehiago deko, eta azkenien gure kantan hartien uste dut, apurbet ezberdinena, doizelekena, hori. Nik altzatar hori aukeratu dut, eta pentsatu dela interesanti ez, letrien gaia edo asuntu da denbora ez dela inoiz berreskuratzen eta aprobetsa bidala alik eta gizen. Nire kasuen, biztu naukantiek eitzen dugu berroa adikzioari buruz, modu nahiko metaforiko baten, ze azikera baten entzutezunin kanti emoleik igual maitasun kanta badala edo olako zozer, berez hori adikzioari buruz dabil horretan eta zelan norberan diabron kontra hain edo. Niri gehien nau bi kantan hartien, nik uste dut Gordinak kantie. Hori dala laburre eta potentie, eta gero dau automata kantie, horrek dakola toke bat klasiko haue, slide bategaz joten dana gitarri eta apurret diferenti da, kainerue eta exotikuena da, horra itxikusten da. Du tema klasiko bateri buruz, zelan gaur eganetik dauzen jenti, eitzen dagoela geugaz gudauin guztize, eta zelan traten dozkuien arditalde batelez eta hori, esaten dago apurret automata batelez edo gabiltzela geure biziko gauzek eitzen eta kontrola eitzen dozkuiela. Eta gero Gordinak kantie, nik hori letria eta zanoten, eta izan zen batez COVID epokan, momentu baten duden ipintzen restrikzioek noiz arte eta nor arte aldozkuien ipini, eta geure goguek kalera urteteko eta zeintxuti zen, apurrete beste reklamazio mota bat, hori letrie. Niri gehien gustatea aztena da bihotza aurratu arte. Pentsate dute abesti nahiko potentie dela eta gauza interesante asko dako zelako, bai gitarra aldetik, komposizio aldetik eta abesti hori due apurtxu bet berpiztuk esaten dauen moduen apurtxu bet zelan jausten garan bakotxien altzain bigarala eta aurrera segidu bidule bihotza aurratu arte, momentu baten danok hilko garalakon eta
hilarte pellikan segidu bidulea. Apurtxu etorren inguruen duen. Hilda gero berbiztu, destinozu gelditu, hemen nau jarraitzen dut astitzen. Bai, apurbet, azikera baten ja estudizion egon ginean dezidu gendun, aurrerapen kantie berpiztu izatea, uste dugulako hobien islatzen da bela edo gure soinue eta gure disko barritza, eta ja behin horien Inigo Gatxaga zen gendun berba, eta jarri ginen kontaktuen topetako lekue, itxeko histori bat horreri buruz, eta topetan olako lekuek apurbet itxitxe hausenak edo abandonauek edo okurri dakun sopuertan grabetia, eta hori egizan egun bateko tomanen gendun dana, eta oso gustora. Ondo, prozesu ondo, Inigoaz grabadu berriro, aurretik ja elektrosok beragaz graba gendun, beste proiektu batxuta bebai beragaz grabaduz bideoklipe, orduen oso ondo ezetuten gara, berak geuri, geu bera lana ondo ezetuten du, eta betiko moduen oso ondo. Bai, beragaz izan duen, eta prozesue izan zen lela hau pentsa histori baten, letri ikusitxe, musiki entzunde, histori bete egin, eta historia horrek dakon tematikien arabera leku bete aukeratu, eta hor graba, ze eszenario, ze tomak, eta ala izan zen. Eta gero graba eta ja edite, beran partetik. Zerdo heldu handiel dute, zuge, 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 zuge. Pandemia urtiek talde guztizentzako ez diez izan onak, baina guretzat ez diez izan hain txarrako ez, ze tarte horretan aprobetxadu material gehiago batateko eta lanien jarraitzeko beste era baten, baina alik eta gehiago aprobetxadu. Pandemizek evidentemente sugarran diskuen aurkezpena apurtxu bete erditzik zatitzu zandozkun, ala eta guztiz abesti barrize konponidu duz, temporada horretan, saiatu gara alik eta geizen joten, orduen eskara para. Osea, ez diez esan urte hobienak disko bat atateko eta zuzenekuek emoteko, eskara para. Orduen, alde horretatik saiatu gara al izan dugun neurri zen aurrera segiten. Oindik aurrera hori, saiatu nahi dugu kontzertu topetan, zuzeniko preparetan,
eta hori kontzertuak emoten, gero bebai untxe merchandising justo ja prest dekogu atateko kalera, laster egongo dugu sarietara hori gure merchandising esaltzeko eta hori, eta hori azkenien disko barrizeri kaini emotie, zuzenekoatan disfrutetie, eta aldanik eta leku gehizionetara jutia. Disku presenta, hori lehoko hausie, Zuzenekuek egin, zuzeneku topa, bertxana saldu, da... gero eta abesti hobi hauek egin, zuzeneko hobi hauek eskaini bebai, eta jentik ondo pasatie gure kontzertutan, hori da gure asmoe behintzet. Eskerrik asko hemen egoti gaitxigo. Bueno, Bermeon justo escena nahiko potentie edo nahiko aberatsa dau, eta inguruen bebai, Gerniken eta bebai talde asko dauz, eta gure ustez, edo nire ustez behintzat, dauz talde oso onak. Estena nahiko potenti hau, bai ganera estilo nahiko ezberdinetan. Rap, trap, hardcore, heavy eta nahiko talde hauz. Ez dokure hasi orain izenak emoten ze bat emataztuingo da, ez dokure inorritxi hor, bai estilo desberdin asko eta nahiko talde dauz. Bai Bermion eta ingurutako herrizetatik, Gernike eta ingurutakutik. Eta beti egon da, no? Osea, guot esan, eskualde honetan aukerio kintzu bai, lekuek dakuzelakon joteko, ensaio lokala dakuzelakon, eta bueno, horrek bebai albideratu dau, talde asko egotie eta oso onak. Orduan, ondo. Bai, azkenien gu talde gehiena moduen, sare sozialetan nahiko aktibo saiatzen gara gotan. Orduan, bai Instagramen, bai Facebooken eta bestietan aldo zutope informazio nahiko aktualizaue. Spotifyen eta YouTubeen aldaian entzun gure musikie, bai aurrekoan grabegen duen CD-e, bai txezuge singela eta bai txengo disko barriz ebe bai. Eta nahi zenez, gure kamisetak edo merchandising edo zer erosi, bai Bandcamp bidez, edo bestela guri idatzi direktamente eta egongo dutzugu. Pues sare sozialatan sartun, leko danatan daku musikie, Spotifyen, YouTubeen, gero sare sozial guztizetan daku kontue, Instagramen, Facebooken, Twitterren, hori, sarietan sartutidako hiela, eta gure musiki entzun, zabaldu eta kontzertuk emoten duzeniko, etorri. We're
kontzertuk emoten duzeniko, ba, bueno, ba, etorri. Eta kamisetak erosi. Porque nos va a venir de puta madre. Sí, porque...